Orduña Hiria Museoa Euskal Herriko paraje natural ederrenetako batean kokaturik dago, Gorobel mendilerroan, Bizkaiko hiri bakarrean. Eraikina hiriaren gune funtzionalean dago. Bere arkitektura ez dator bat ez Eleiza gotorlekuarekin ezta Santa Maria harresiarekin ere, non diseinu apurtzaile batez margotutako fatxada nabarmentzekoa den. Orduñarekin lotura duten pertsonek emandako edo lagatako pieza eta objektuen bilduma baten bidez, hiriaren etnografia erakusten du. Haren kudeaketa eta dinamizazioa boluntarioek gauzatzen dute. Bere bilduma iraunkorrak Urduñako azken mendeetako lanbide, artisautza eta tradizioetan murgiltzen gaitu. Gremio eta jarduera ezberdinei eskainitako 11 aretoetan banaturik. Jantzigile eta jostunak, gozogileak, musikariak, kandelagileak, botika, ehungileak, aulkigileak, zapatagileak, bizikletak, zinema eta ziztu egileak. Atzerantz begiratuz, adinekoak unkitzen eta gazteengan jakin-mina sortaraziz. Horrez gain, Urduñako museoak aldi baterako erakusketen eta kultur jardueren handiko egitaraua aurkezten du. Diziplina ezberdinetako erakusketa artistiko hauetarako 3 areto izanik. Aintzinatasunak, kontzertuak, hitzaldiak, proiekzioak, tailerrak eta abar. Interes handiko dinamika kulturala sortuz. Urduña hiriak eta bere museoak zure bizita espero dute. Anima zaitez!